Berri txarraken disko berria kalean da dagoeneko, kalean da, eskuragarri nahi duenarentzako, iritsi da eguna, ez? Bai, esan pixkat ansiedade puntu bat ere bauen kanez. Urte bete eman dugu hor lokalean kantuak egiten, Davidekin taldekide berria, probatu eta ontzen joan, eta gero grabazioa bera Chicagon, eta urte hau lokaleko lana, ez, beharrezkoa da. Baina bai, azkenean helburu hau zen, ez, disko atera eta jendean nola hartzen duen. Eta gauzatu da, dagoeneko eskuartean dugu disko hori, izenburua bera ere, ez da nola nahikoa, edo zer pentsatu ematen duena behintzat, bai, paiola, zer esan nahi duzu horrekin, edo zer esan nahi duzu horrek? Zenburu deigarria, bai, genekin hori zaletuak onbarko zirela, ez, Wikipediara ze arraio da, ez. Bueno, da hitz bat, Estatu Batuetan eta Mexikon desente erabiltzen dena, eta berez da irrati esatari bati eskupeko bat ordaintzea, zure musika besteen gainetik jartzeko, eta azken batean hori ez aitortzea hori da delitua berez. Baina, gustatu zaigun pixkat hausnarketa hori bultzatzeko, ez, musikan inguruko, zirko horren inguruan hausnarri egiteko, eta gero baita ere, musikaz aparte, zentzu zabalago baten, zai portadan ikuste ondo agertzen dela, ez, holako kriston zabortegi handi bat, eta hor bitipo, halako, ez dakit, itun, ilun bat, isten edo, ez. Bueno, esan duzu urte hau, ez dakit, mugitu xamarra izan dela, alde batetik disko aldaketa bat egon da, taldekide berri bat ere bai, nola moldatu zarete aldaketa hauekin guztiekin? Bueno, aldaketa guztiak bere denbora ekartzen dute ere bai, eta ez dira ere oso erraxak izaten, baina ja 4 urteren ostean eta David behin sartua zegoenean taldean, gogoa genuen ere abesti berriak kaleratzeko, 4 urteetan hainbeste aldiz abesti berdinak errepikatzen zer pixkat nekaturik. Eta orain, ez dakit, erditze baten antzeko sensazio bat, ez dugu orain abesti berriak, diska berria, bira berria, nola di joan. David, zu nola hartu zaituzte? Oso ondo. Zer esango duzu beraiek hemen aurrean izan? Ez dakit, ni oso gustora nabil eta, gauza gutxika pasado behar dira eta baina oso gustora, oso ondo. Diskoaren grabaketa bera ere mundu bat izango zen, ez dakit, nola ematen den lekun berretik Chicagorako pausu hori? Loiura joan eta hortik ez. Ez, grabaketa ere oso berezi izan da, nik uste pixkate beralakotasun bat bilatu dugula kantuek berek hori eskatzen zigutelako, ez? Kantuak idatzi dela, esaten, hau albini batek nola grabatuko lukeen, ze bera oso, igual izango da, oberena horretan, ez? Beralakotasun hori bilatzen eta artifiziorik gabeko soinu hori bilatzen. Aipatuko dugu Steve Albini ekoizlearekin grabatu duzuela azken lan hau? Bai, gaina, historiko bat, ez? Roka jarraitzen dugunontzako, bada izen handi bat eta bazeukan tensio puntu bat ere, ez? Eta, grabaketa egin dugu antigualean bezala, egin dugu analogikoan, hiruak gela batean jotzen, aste betean ia grabatuta eta nabaztuta geneukan, dana oso azkar pasa da, baina nik uste kantuei azkenean mesede egin diela, ez? Badaukate puntu, urgentzi puntu hori behar zuen diskoak eta hori badauka. Soinuak ere hortan laguntzen du ze soinu du diskonek? Gordina, ez dakit burura etortzen zaidan lehenengo hitza edo definitzeko, gordina izango litzateke. Gordina, soia, ez dakit. Nik uste badala batekotasuna edo berehalakotasuna ondo isladatzen duen diska bat. Hori bilatzen genuen eta noro beto hori grabatzeko Steve Albini baino, ez? Beste talde guretzako gure musika zale bezala, gure talde zutabeak edo grabatu dituen ekoizle batek horrelako diska bat grabatzea, ez dakit, arroak haude. Eta behin disko eskuartan izan da horrengo pausua zuzenekoak izaten dira. Kasu honetan hasi zarete dagoeneko zuzeneko batzuk eta eman dituzue, ez dakit, publikoaren erantzuna zer nolakoa izan da? Nik ikusi dudana, hasi ginen maiatxan eta ekainan egon ginen jotzen, eta, increíble, impresionante izan zen. 5 kontzertu iragarrita dituzu Euskal Herrian, mendik eta urte amaiera arte, ez dakit, gero Frantziatik ere bira txiki bat bai? Bai, orain lotuta daukaguna da pixkate urte amaiera arteko kontzertuak, eta egingo dugu, gehien bat estatuan, gero Frantziako bira hau, Burrin Jetzekin, eta Euskal Herrian badaude kontzertu batzu. Lehenengo ofiziala da izango da datorren larun batean Eskoriatzan, eta horretarako ere kristongo badaukzerago, ez? Besteak beste Deabro Atiretuekin joko dugulako, eta ez dakit oso girona gau beraiekin, eta irrikitan jazteko, eta
Nitzate ikusteko jendearen erreakzioa, ez?